Arratsaldeon guztioi. Berriro ere iritsi da Gabon arratsa eta gure herriko ohiturari jarraituz, Gabon koruko kideak prest gaude Zumaiako kaleak kantuz betetzeko. Azken 3 urteetan parrokian burututako ekitaldi hau ere ohitura bilakatu da. Eta bertan, prestatu ditugun abesti guztiak entzun ahal izango dituzue. Zaharrak eta berriak, sorpresatxoren batekin gainera. Musikak egunerokotasunean inguratzen gaitu, eta bereziki Gabonetan. Guztiok abestu izan dugu mahai inguruan, lagun artean, edo etxeko isiltasunean. Gabon koruak taldean abesteko aukera ematen du, eta taldean abestea berezia da, hitzez azaldu ezin dena, magikoa. Urtetik urtera gehiago gara, eta hemendik animatu nahi zaituztegu esperientzia ederra hau probatzera. Azken urteetan, parrokian egindako emanaldian, Gabon koruko parte izandakoak ekarri nahi izan ditugu gogora. Aurten ere, gure abestien bitartez gogoratuko ditugu denak. Eta modu berezi batean, orain dela egun gutxi joan zaigun Xanti Goikoetxea. Gabon koruko zuzendaria izan zena. Gure kantuetan izango dira denak. Musikari bere tokia utzi aurretik, eskerrak eman Zumaiako udalari eta San Pedro parrokiari guztia aurrera eramateko eman diguten laguntzagatik. Esan baita ere, emanaldia parrokiak duen YouTube kanaletik jarraitzeko aukera izango dela. Eta azken hamarkadetan gertatu den moduan, Caritasek bildu eta bideratuko dituela behartxoen aldeko zuen ekarpenak. Ekarpen hauek egiteko aukera izango duzue, bai irteeran egongo den poltsan edo ondoren Herribera kalean jarriko diren mahaietan. Besterik gabe, denon izenean, gozatu musikaz eta egu berrion.
Bai, arratsaldeon, entzutena, ez da? Bueno, oengo momentua ja antolatuta daukagu, antolatuta edo behintzat, Gabonkoruko kideak ginenak, edo geanak, pentsatu genuen, umeak gerturatu behar genitugu, umeak eta umeak etzatenak, esan nahi dut. Hau koru ireki bada, eta hemen denok gea, honen parteide. Eta esan, bueno, urten olentzero jarriko dut, eta olentzero, gure umeak kantatzen duen olentzero, ero guk ikastolan ikasi dugun olentzero. Beraz, ointxe bertan, gonbidatu nahi ditut, gurekin kantatu nahi duten pertsona guztiak olentzero abestera. Umeak noski eta umeak etzianak ere. Igo, torri.